txakurra dakate. Osea, askotan kalean ikusten duzu, txakurrakin, umeakin. Ez dakit niz ikusten du. Lana ere ingo. Nora, aurkezpena duk eman abisua. Kaixo, crossover telesaien jaialdiko bigarren egunean gaude eta askotariko ekitaldiak izango dira gaur hemen Donostian eta kaleran. Ikusle gonbidatua tartean atzo lehenengo egunean Aizpea Goenaga izan zen eta gaur ikusle gonbidatua Edurne Azkarate aktore eta antzerki zuzendaria daukagu gurekin. Arratsaldeon Edurne, zer moduz? Arratsaldeon, oso ongi. Tuto bene? Tuto bene. Tira, antzerkiaz, agian beste egunen batean hitzengo dugu, hor bazabiltzarako metro kuadrokakoekin antzerki eder bat zuzentzen. Ze gaur interesatzen zaiguna da, ikusle bezala telesaien inguruan, nolako ikuslea zaren telesaien ikusle eta horren inguruan hitzengo dugu. Bale, igual gaur deskubrituko dut nolako ikuslea naizen. Ondo, ondo. Orduan pixkate atzera joko dugu eta zure haurtzarora irutzen bazaizu, Bai. umea zinenekoa, ze telesail, ze saio ikusten zenitun aurra zinenean. Nik uste dut, ni aurra nintzenean, tokatu zitzaidala garai bat, marrazki bizidun pila bat egon ziren garai bat, asko ere euskaraz, oso adiktan nintzen Irukiak eta Pingu ikustera. Eta, bueno, gero ere espainolez ere ikusten dituen marrazki bizidunak, La Banda del Patio, Pajarería de Transilvania, pixkat nik uste dut hor marrazki bizidunekin hasten dugula gure telesaien ibilbidea, ez? Eta gero ja, gaur egun goazen edo izango den ja pixkat nagusitxoagoentzako, haurtzarotik nera bezalako pauso horretan ikusi nituen zeudenak, eske den telebista bakarrik ikusten genituen, orduan ez du goratzen, zeuden oso neskentzako bezalako telesaiak, tipo Lizzie McGuire eta horrelakoak, jankiak, super jankiak, horazko ikasi genuen ere bai, zer zan estatu batuak. Eta gerora ja gogoratzen dut egon zirela telebistan kate gehiago, eta telebista horiek hasi zirela estatu batuetako telesai gehiago erosten, eta orduan pixkat atzera utzi genituen espainolak zirenak, Al salir de klase eta horiek guztiak, eta hasi ziren Kailek izi eta horrelako saiakera horiek. Horiek ja nerabetasun garaian edo. Bai. Uste dut hori ere bai, niretzako bintzat, nire esperientziatik beste gap bat egon zela, ez? Geroz eta kate gehiago, nik ez neukarako ordainpeko telebistarik, eta orduan kate gehiago ikitzeak ahalbidetzen zizun ikustea telesai gehiago, bere osotasunean, oso oro jaleak ginen, ikuste genituen serie honak eta serie txarrak, ikuste genuen Kotxe Fantastiko eta ikuste genuen Entre Fantasmas, orduan nik uste dut gure belaunaldiko jendea serieetan iniziatikoki oso oro jalea izan dela, eta guretzat bai izan dela aldaketa bat orain gaur egun erabaki ahal izatea zer ikusi. Lehen uste dut ez genuela gehiago erabakitzen. Eta nerabetasun hortan euskarazkoak ere ikusten zenituen? Ez dut gogoratzen hainbeste zegoenik, gogoratzen dut asko hasi berriak izan zelako guretzat oso gure targetean zentratutako telesail bat, eta orduan bai gogoratzen dut horrela oso interpelatua sentitu izana, eta euskeraz egoen kalez gain, gerora revisitatu dut Brinkola dela nire serie favoritoetako bat, baina uste dut ez nuela bere garaian ikusi. Uste dut euskera zela gehiago telebista, baina ez hainbeste telesail. Hasiberriak zan uste dut 2000 urtekoa, eta horiek ere ziren Goenkaleren spin-off bat, baina horrek ere ez zuen asko iraun.
Eta ni oso txikia nintzen oraindik ere, osea, 7 urte hola nituen. Bai, baina hala ere, Hasiberriak ikusten. Claro, baina ja ikusten dituzu zu baino nagusiagoak direnak, eta pixkat aspirazionala zen Hasiberriak hori, ez? Gaztea ziren, ez ziren bakarrik Maria Luisa eta ikusten dituela nire amonaren moduko pertsonaiak, baina Hasiberriak bai izan zen guretzat pixkat nahiz eta gu txikiak izan, beraiek gazteak izanik, pixkat proiektatzen zinen, ez? Txikitan nola admiro dituzun gazteak. Donostiako pisu batean bizi ziren. Hori da. Idealizatu da. Ondo. Bueno, gero, ja, unira edo unibertsitatea joan zinenean, hor kontsumoa ere pixka bat, ja, internet eta jontzan aldatzen. Claro, hor beste gauzat gertatu zen, eta niregatik hitz egingo dut, baina uste dut denok pasatu genuela garai hori, izan zela, hasinela, seria kontsumitzen era ez oso legalean. Zeren plataformak ezin existitzen, betiko telebista hor zegoen, ordainpeko telebista ez geneukan, eta hasi ginen elkarri bidaltzen linka gero kapatzen zituzten webguneak, osea, nik uste dut ez ginela oso konstiente interneten erabilera Hasiberri horretan, zerari ginen egiten eta nolari ginen egiten, osea, pentsa garai horretan ez zegoen kukirik, baina nik onartuko nituen, edo zer gauza teatzen zaizkizun hor porno web horriak, osea, hori ere bada pixka bat gure garaiko seriak ikusteko irudia edo kuadroa, ez? De repente porno iragarki pila bat eta zuk nahi duzu ikusi Parks and Recreation, eta movida janki bat super absurdoa eta humore beltzezkoa, eta zuari zara bilatzen gauzak pixka bat aratago, eta de repente zure gandik 5 kilometrotara omen dago pertsona bat zerbitzuak eskaintzen. Osea, uste dut zela pixka bat askoz garbiagoa eta zuriagoa da orain, ordainpeko plataformek ematen dizutena da pixka bat burgestu garenaren sentsazioa, ez? Baina lehen zen pixka bat askoz industrialagoa, kostragoa, ahopekoa seriak ikuste hori. Bai, jende asko aipatu izan du jaialdi honetan Lost nola ikusi zuen. Claro, bakoitzak du bere bertsioa, ez nola ikusi zuen Lost bere garaian. Bueno, aurrera jarraituko dugu, eta da, galdera bat, egin beharrekoa da. Nola ikuste dituzun telesaiak? Gustatzen zaizu maratoiak edo errenkadan ikustea, gau batean hasi eta zaizun bat atal ikustea, edo itxoin dezakezu aste batetik bestera, ez dakit, telesail bat. Nik hemen kontraesan bat bizi dut, oso pertsonalera hartzen dudana, zeren ez naiz gai, osea, izorratzen hau itxoiteak, eta naiz atrakoiak egitekoa, topera, goizeko 5 arte, ez dit inporta, ala ikusi dituen Game of Thrones, Vikings, derrepenterrako gauzak ere ikuste ditut, eta gustatzen eskipia bat, eta adikzioa sortzen dit. Orduan, erabaki dut, de hecho, azken aldian ez dut telesaila askorik ikusi, ematen dialako bildurra engantzatzea eta funtzionala ez izatea, zen berdin dit benetan, osea, nahiago dut beste kapitulo bat ikusi, urrengo egunean goiz jekitzea baino. Orduan hori da nire adikzio maila. Orduan orain ez ditut ikusten edo ikusten ditut telesail txikiak direnean, 4 kapituloko telesail txikiak eta horren oso modan dauden horiek. Eta gero ja oporretan edo ikusten dudanean, bueno, hemen egin dezaket desfas zulo bat eta ikusiko dut ordu eta 10 kapituloak dituen eta 8 denboraldi dituen, benga, irekiko meloi hau. Baina bestela ez dut irekitzen bildurra ematen dit, ez dut ikusi Breaking Bad, ez dut, osea... Claro, azten bazea eta gaina esaten badezu, goizeko 5 arte on zintezkela ikusten, desfase bat da hori bizitzarako, ez? Bai, uste dut, osea, igual orain ja banago garaian ariketa egiteko bat edo bi ikustekoa eta gelditu. Ondo. Me laguntza harko nuke, Osea, ni bakarri baldin banago, berdin dit. Ondo. Atrakoi edo, bueno, denboraldi luze horietakoak eta gomendatu diazu baten batola hartzeko, hartuko dut denbora pila bat eta horri eskaintzeko. Duela, ez dakit noiz izan zen, hasi zenean, duela pare bat urte amaituko zen,
eukinuen engantxe asko Successionekin bere garaian. Uste dalako pertsonaiak daudela eginda zoragarri, eta asko admiro izan nuen nola engantxatu ninduen gai batekin interesatzen zaidana deus ere ez, osea, zero patatero, Estatu Batuetako goi enpresak eta kompra bende ez, saldu ezagitze da, osea, ez zait mundu hori batera interesatzen, eta hala ere, kriston engantxa pertsonaiak zirako super poliedrikoak, eta uste dut maratoion bat izan daitekela Succession. Errealitatearekin nahiko lotuta dago, Murdoch familiak aipatzen dute dagoela oso, baina, klaro, telesail horrek daukan umore beltza eta ditun elkarrezketak, dialogoak eta kristona dira, ez? Ez dakit nola lortu zuten, hori nik uste dut nahiko maizulana dela, ez? Pertsonaia horiek, igual ni batez ere fijatzen naiz pertsonaiengan, baina pertsonaia horiek nola maite eta gorrotu dituzun bizpahiru kapitulu oro iritzia aldatzen duzun beraien ekintzekiko eta nola derrepente kariño hartzen dizun eta beraien ekipoan zauden eta gero kriston decepzioa eta mundu batean a priori igual ez zenukela gehiegi empatizatuko enpresaria handi baten familiarekin, ez? Baina Gambito de Damarekin ere berdina gertatu zitzaidan, niri xakea sin más, eta hala ere, ez? Eta horre ere, nola egin, gauzak nola kontatu hor jarri nahiko nuke indargunea, zen oso fascinantea iruditzen zait nola ekartzen dizkiaten gai batzuk niri interesa sortu ez diatenak oraindik, eta engantzatzen hauten pertsonaiengatik, kontakizunarengatik, tramak dituen giroengatik, ez gidoia oso ongi idatzia dagoelako White Lotusekin ere bai, osea, nik uste dute garai horretan, edo behintzat nik garai horretan iragan hurbilan ikusi ditudan telesail hauekin asko nabaritu dela, goraka egin duela engranaje horrek guztiak, ez? Eta gai oso zehatzak hartu eta brillo atera eta derrepente oso zehatza den unibertso batean sartu eta hor barruan dagoen guztia azaleatzea publiko orokor bati. Lehen zirudien publiko orokorrarentzako zirela seriak bizitza kotidianoari buruzkoak eta horrela, ez? Eta orain pixkat igual publikoare espezializatu gara eta gai gara beste gauza batzuei begiratzeko. Lotus aipatzu, The White Lotus, ez? Hor, horietat, egin dituzen denboraldietatik, zein gustatu zaizu gehiena? Eski ez dut gogoratzen. Lehenengoak inpaktatu ninduen ikaragarri. Hori izan pandemian gainera, ez? Bai, izan daiteke. Eta bigarrena ere gogoratzen dut asko gustatu zaidala. Italiakoa. Italiakoa. Bai. Eske zen oso iluna eta turbioa eta era berean oso graziosoa eta iluntasuna eta komedia uztartzea ja iruditzen zait maisulan bat. Eta bai, asko gozatu nuen. Eta gero, duela gutxi gogoratu dut, ikusi nuela ere bai Fargo, telesaila. Hori kristona da, bai. Oso ona da. Ez dut gogoratzen gehiegi, baina badoa garai desberdinetan, denboraldi bakoitza garai desberdin bat da, eta pasada bat, eta dira gai batzuk ere superpotenteak, osea, mantentzen zaitu, nik hori bai ikusi nola, goizoko bostak arte. Oso gidoianak ditu Fargo. Bai, osea, igual gomendatu dezakean onena, gaur. Bai. Igual, bai. Ez que orain gogoratzen ez, eta gogoratzen dut nengoela liluratuta, eta ezin eutxi beste bat ikusteari, beste kapitulo bat ikusteari. Ondo, seinale hona da. Euskarazkoen artean, zein azkenaldian nola ikusitakoen artean, baten bat gomendatzeko? Azkenaldian... Brinkola aipatu duzu. Brinkola fijo, ez? Brinkola super zaharra, ja, baina eski da super guaia, oso absurdoa da. Ikuste dut behar ditugula serie absurdoak berriro ere. Beste dislokatu pixkate narratiba eta beste norabaitetik kontatu gauza. Argi gorriak adibidez, umore absurdoa, bai. Badu gogoa ikusteko, argi gorriak. Primeranen ikusi halko. Vale, eta nola ja estrenatu da? Lehenengo 2 atalak ikus daitezke, baina ostiralero jarriko dituzte 2. 3 aste barru ja 8, eta bai, merezi du. Bai, bakizu ez ere ingudan gaur hauean. Eta ondar hauak ikusi nuen bere garaian, orain dependiente daukat 0 hauak, baina liluratu ninduen pila bat, engantzatu ninduen,
ez nuen ikusi etortzen trama, eta ere bai asko eskertu nuen, momentu batean, igual euskarazko telesaiekin kontrastean edo, baina derrepente egotea planoak, itxasoarenak eta inguruarenak, ez da nola ere bai, ingurua batzuek erabiltzen duten pertsonaia bezala ere bai, eta horrek ematen dion arnasa seriari, eta asko eskertu nuen hori, ez? Nola thriller bat zen, eta horrelako ez informazioak bazeuden, ez da ikuslea mantentzen duen zer gertatuko ote den, eta hola, nik uste dut dialogo gabeko, esan ez diren hoiek, irudi bitartez oso ondo sartu zitzaidala nola egin zuten. Orduan badu gogoa ikusteko zeroak. Zeroak, bai, merezi du baita ere. Bueno, itzen berdu baita ere, ez ikusle bezala, zu ikusle bezala bakarrik, aktore bezala adibidez, Romy telesailan, Amazon Prime Videoren Romy telesailan parte hartu zenuen, da nolako esperientzia joan zen? Ba, oso guai. Telesaien mundua da beste mundu bat lan egiteko garaian, nire lehenengo telesai izan da, website batzuk ere egin izan ditut, eta bueno, ikusi dezakezu pixkat, baina, karo, rodajeak oso gogorra dira, eta hau izan zen, 5 hilabeteko rodaje bat urte erdi egon ginen honekin bueltaka. Orduan zen, pixkat sentsazioa lantoki batera joatekoa ez, ofizinara noa, zeren egunero egiten dut lan telesai honetan, eta hori aktoriontzako arraroa da, zeren proiektuak asko azkarrago bukatzen dira, eta era berean rodajeak daukan speed puntu eta dena da ultra garrantzitsua eta ultra urgentea atmosfera horretan grabatzearen asuntua, ez? Eta oso korrikan jutea, ofizio pila bat hartu nun, nola lagundu fokistari, nola ezkendu argirik nire kideari, nola arindu hau, nola konpondu plano sekuentzia batean, 5 plano zituen sekuentzia bat, horrelako pixkat entrenamendu gizan, eta gero egotea lanean, adibidez, Asier Etxandia, Natalia Millan eta Unaxu Galderekin direla telesaien erreginak, eta ikusten duzu nola egiten duten lan eta nola sartu eta irtetzen dian pertsonaitik batzutan esan behar geniela Asierri. Ez kontatu txisteri, porque 5 segundu barru akzioa emango dute eta zuk aldezu, baina igual nik ez. Eta, eta gero seria ikusten ere bai, ikusten nuke cabrones, tio, eske nola zekiten garai horretan, nola aterako zen eta nola egingo zuten hobeto, bakizu ofizioaren kontu hori, eta horrek seriak asko lagundu zian. Eskarmentua ere. Bai, atope eskarmentua. Eta egongo da denboraldi berririk, bakizu? Gure ez digute abisatu. Baina jende asko zoriondu gaitu, Ja, jende desientek ikusi zuen, Bai, guai izan da. Guai izan da, eske hor zegoen pixkat denetarik. Hori bai dela publiko guztientzako pentsatutako telesail bat, ere bai behar direla. Eta guai egon zen, zein hizkuntza ikasi behar izan nun. Eta horrendik batzutan reelsetan ikasten dut. Ondo? Ez azteko. Horrelako rodajetan batzutan ikasi behar dituzu gauza pilat inoiz ikasiko esen dituzkenak eta gustatzea pixka mantentzea. Gustatuko litzaik hurrengo batean adibidez esatea edurne ikasi da zuzaldi zibiltzen. Zoragarri. Hori guai da. Eta zineman ere duela gutxi ere, Las Hijas edo uste ere. Bai, hori ere grabatu genuen. Dani Romeroren lehenengo pelikula. Ez dakigu oraindik non eta noiz estrenatuko den. Eta bai, hori ere oso guai egon zen, porque generoa zen. Ba, irati izan zen bezala, eta generoak badu pixkat ertzetara jotzeko gauza hau, ez? Beste pelikula edo grabaketa mota batzuk intimistagoak ziren, adibidez, Romy asko ere kotidianoagoa da, eta momentu batean zure pertsonaia hartzen duzunean, badirudi, inkluso gidoiak ikasi gabe antzestu zen ezakela, ez? Osea, pentsa, Romy izan zen 8 kapitulo, 70 minutuko 8 kapitulo, eta proiektori hartzen zunean, momentu batean asumitu behar izan duen, ezingo nituzkela horiek guztiak buruan euki. Osea, ezingo nukela dena ikasi. Odan, ja, egin baruzu beste estrategia mota bat. Ez dakit zer gaitik ari nintzen hau esaten. Bueno, Las Hijas pelia. Las Hijas zen, claro, dena da hartzekoagoa. Genero bat edo oso desberdina eta... Bai, claro. Dago traman, bere misterio turbio horrelako
iluntasun bat, badago traizioa, badago misterioa, badago odola, badago iesaldiak, gaizki ateratzen dian gauzak lokatza, euria, osea, horrelago. Ondo, gero, badakigu zuk ere bakizu, euskal ikus-entzunezkoetan dena ez dela urre eta dena ez dela batzutan saltzen den loria guztia, baina ari dira ere telesail txiki batzuk aurten ere argigorriak aipatu dugun bezala, beste produkzio txiki batzuk egiten ari dira primeraneko talento handia formatu txikia egitasmoaren barruan, eta pentsatzen dut euskarazko telesaietan beste begirada batzuk eta beste ikuspuntu batzuk ikusteko ere gogoa izango duzula, ezta? Bai, aber zer gertatzen den piztiakekin, aber... Garai batean ikusi nuen bat, deitzen zela Pikuak, uste dut hemen Tabakaleran garatu zela. Bai, websail batzen, bai ikastrona, ezta? Bai, eta horrek eman zian penika ez jarraitzea zeren engantzatu nien duen. Gustatu zean tonoa edo bilaketa hori derrepente ulertu nuen zein zen proposamena, eta eman zian pena ez garatzea. Guai legoke ere bai egitea talento handiak, proiektu handiak. Hori da. Guai legoke urrengo pausu baterako. Baina bai, gogoa dut gauza herriak ikusteko euskaraz. Seguru gongo direla. Eta ja, azken telesaien bat gomendatzeko, baina ja, esateko, hau berrigo aipatu duzu Succession. Bai. Fargo. Fargo esan duzu ere ikusi behar dela. Bai. Baina... Querer impactante. Querer. Querer oso guai. Hortaz hitzen behar du bira. Oandikan ez dugu bukatuko, eta aipatuko atzo, egon zela Nagore Aranburu, crossoverreko lehenengo egunean, Gaizka Izagirreren galderak erantzuten, eta egon zan hitz egiten Quererren inguruan. Eta Nagore Aranburu, Querer telesailan, gogoratu pixka bat, bere personajea, ze egiten du Nagorek serie hortan? Egon. Ja, baina pasada bada, Eske egoteaz da zaiena, antzesle moduan. Egitea errezagoa da egotea baino. Eske Nagore da horregatik da Euskal Herriko aktorerik onena. Nire ustez. Bale, nahikoa esan duzu. Eta gero, zer dauka gehiago telesaiak, ze Alauda Ruiz de Azuak ere hor jotzen ditu bai punto batzuk, eta gaia ere etzan... Bai, eske, bada telesail bat ez nukela jakingo azaltzen zergatik eramaten zaituen hain bidai itotxoa eta sakona egitera. Zeren ez dizute esaten, eta hori da importantea, ez? Pertsonaiek ez esatea ikusleari zein den bidaia. Esan egia dagoenean interesa galtzen du, eta Quererren ez da esaten bidaia, baino bialtzen zaituzte geroz eta barrurago, ustut, rodajean ere bai zalantza asko egon zirela seme zaharrenaren pertsonaiarekin, dela pertsonaia bat, derrepente ematen duena giro bat, eta oso zaila da, eta grabatzen ari zian bitartean, zeren Querer grabatu zen Bilbon, guk Romi Bilbon grabatzen genuen bitartean. Orduan askotan, inkluso jornadak amaitzen zirenean, elkartzen ginen afaltzeko. Eta, karo, gure talantea zen, bueno, bihar berriro ere, bagoaz, gure investigazioak eta detektibe lanak egitera, eta Quererrekoak zeuden, rollo, ni ezin ez deskontzentratu, pintxoa jangoet eta hotelera noa, porque, karo, hiek zeuden sartuta thriller psikologiko batean, askoz ere impactu gehiago duela ere bai emozionalki lanean zauden bitartean. Eta nik uste dut hori zela kontua, ez? Nola egon habitatzen gauza hori ikusleari kontatu gabe zeri buruzkoa den, baina mundu guztiak daki zeri buruzkoa den, eta esaten ez den hori zeinen garrantzitsua den, eta esan gabe, zeinek daukan arrazoia, zeinek ez, ulertu araziz pertsonaia guztien ikuspuntua momentu bakoitzean, eta zeinen fina den egiaren, arrazoiaren, gezurraren, injustiziaren, ari horiek guztiak dira superfinak Quererren, eta hori hilkatzen dira, eta ez dakizu nola, errati dago guai. Guai dago, Movistar Plusen daude, 4 atalak, eta goraipatu nahi nun, serie horregatik, bai, sari batzuk Espainian idatzi zitula, baina nazioartean telesaien inguruan dagoen jaialdi importantena Dalil Lileko Seresmania, egunotan jaialdi hori egiten ari ere bai, han Lilen, han ere saritu zuten, Querer. Merezita. Bai, ondo.
Bueno, ez dakite beste zerbait aipatu dezakegun agian, galdetuko nahiko nizuke zuen antzerki obra bat ari zarela zuzentzen, nolako, ze estiloko, ze generoko telesaila zuzendu edo aktore izango zineke edo nolako telesail Ja. batean parte hartzea gustatuko litzaizuke? Ba, alde batetik gustatuko litzaidake, jake nolabait generoan egiten dut lana ikusentzunezkoetan, bai gustatuko litzaidake horrelako, ezagik nire nerabezaroko pike horiekin eta epokako elokatzez beteko telesail batean, zeinak daukan lanketa asko artean eta jantzitegian eta pixkat beste mundu batzuetara bidaiatzea gustatuko litzaidake. Eta beste alde batetik, oraindik ez dut ikusi, baina argi gaurriak hala bada, zuk esaten diazuna bada, bai gustatuko litzaidake horrelako beste kode batzuk esperimentatzen dituen telesail batean parte hartzea, zuzentzailea gehiago iruditzen zait, baino lehen aipatu dizudan hau, ez? Nola uztartu derrepente oso ertzekoa dian gauzak, ez? Iluntasuna eta komedia edo dislokatuta dagoen komedia bat edo kontrastez, ez? Gaia eta ikuspuntua kontrastez funtzionatu dezatela horrelako, pixkat autoretza eta trebentzia gehiago duen telesailen bat probatu nahiko nuke. Eta nik uste dut hori oso zaila dela, zen tonoa neurtzea grabaketaren bitartean oso zaila da, ez dakizulako zer ari zaren egiten. Eta igual zuzendariak jakingo du, baina eskezuk ez bakizu, konfiantza estremoa behar duzu, zeren set batean departamentu guztiak ikusten dute bere lana kuadroan, ez? Edalontzia mugitu behar du, argia altu egi dago, eta aktoreok ez dugu ikusten. Orduan, konfiantza ariketa ikaragarria da, eta nik uste dut geroz eta dislokatuago egon kodea, eta ezin duzula jakin. Maria Cerezuela eta biok momentu batean Romin konturatu ginen komedia egiten ari ginela. Esan, Maria, tia, eske jendea parreza da, osea, komedia bat da, hartu ezagun horrela, eta momentuan konturatu ginen, osea, bitartean, orduan, oso zaila izan behar da, eta hori uste dut erronka polita dela, batez ere zuzendari batentzat, nola grabatu gauza bat, oraindik ezin duzuna azaldu, iguala laudari ere bai gertatzen zaio, ez? Nola azaltzen duzu ekipo guztiari gero egingo duzula kak, kak, klak, klak, eta hemen jarriko duzula hau, ez? Gerora, montaian. Horra arriskutxo bat, gustatuko ditzez. Bueno, ea hori noizbait gauzatzen den, hori edo beste zerbait, eta jaialdi honetan ere ikusteko aukera dugun. Ea ba. Momentuz bazabiltza Bibaso Batur ere antzezlana zuzentzen, Metro Kuadrokarekin. Hori ere gomendatuko dugu, telesail asko gomendatzeaz gain antzezlan hori jendeak ikus dezala, eta zorte hon birarekin, eta hurrengora arte. Mila esker. Aio!